Arratsaldeko 8:05 atzo amaitu zen binakako beserie txapelketako final laurdenetako ligaxka, lehen bisailkatuak zuzenean finalerdietara igaro dira, 3. seigarrenera artekoek playoffak jokatu beharko dituzte, eta 7. eta 8. berriz agur esan diote txapelketari zuzenean. Gogora ezagun, txapelketa hasi aurretik guk ere pronostikoa egin genuela, sailkapena gure ustez nola geratuko ote zen, geratu denarekin eta horrekin alderatuz egingo dugu bikote bakoitzaren analisia txapelketa honetan zehar. Lehenik eta behin sailkapen erreala hartuko dugu erreferentzia moduan, eta gero guk non geratuko ziren uste genuen aipatuko dugu. Lehen postuan Dario eta Loza geratu dira 12 punturekin, guk azkenak ikusten genituen, egia da bere arrazoiak ere bazituela horrek, noski, naiz eta Dario beserie mailan oiharretako bat izan aspaldiko urteetan, hala ere aurretik behintzat Lozak bigarren norgehiagoka, besterik ez zuen profesionaletan, lehenengoa Jokin Altunarekin batera oso ona jokatu zuen, lauterdiko finalaren bezpera horretan, baina ez genuen espero alako mailarik, ez Dariok eta ez Lozak, gainera Dariorekin ere esaten genuen, ez behar bada orain artean eduki dituen eskuetako arazoek eta mugatu ziezaioketela jarduna, baina ez da inondik inora horrela izan, maila aparta eman dute, Carmelo ere atzean oso sendo ikusi dugu, naiz eta bere gorabeherak izan dituen, hala ere ongi erreakzionatu du eta ongi sartuta jarraitu du norgehiagoketan, eta horren ondorioz, 2 norgehiagoketan ezik, gainontzeko guztietan 22 iristeko aukera izan dute, eta bikote bikaina osatu dute. Dario oso ongi funtzionatu du, bizi lehiakor ikusi dugu ezkaraiko aurrelaria, Loza ere bermearekin eta eman behar zionean ematen bikote bikaina osatu dute. 9 punturekin bigarren Murua eta Gabirondo geratu dira, guk 7. ikusten genituen, hauek ere ez genituen barruan ikusten. Arkaitz Gabirondo gorakada nabarmena eman du txapelketa honetan, egia da, zenbaitetan arazo batzuekin ibili dela, jotzailea da, jotzaile izatearekin batera normalagoa da pilota gora bota eta goiko koltsoiak bilatzea, baina benetan Ander Muruaren lana azpimarratu behar da, zenolako txapelketa jokatu duen Arrasateko aurrelariak, goiti beherakoa oso ongi aritu da, kolpez bizi, teknikoki ere bikain, eta goraka nabarmen egiten ari den pilotaria da, eta hurrengo urteetan lehen mailarako oso kontutan hartzekoa, ez? Azken finean oso pilotaria da, oraindik ere zenbait gauza badauzka hobetzeko, baina aurtengo txapelketa nik uste referentzia bat izan behar dela beretzat, Arkaitz Gabirondorentzat ere, joan den udan jada eta aurten ere aukerak eman dizkio enpresak, zenbait partidetan, partida garrantzitsutan, ongi erantzun du, oraingoan ere, eta pixkanaka ikusten da gainera gora datorrela, kolpez ere freskoago dago une honetan, eta maila aparta bikote honek eman duena ere. 8 punturekin, Salaberria eta Gaskue geratu dira 3, guk txapelketa hasi aurretik 3 ikusten genituen, beraz hauekin asmatu dugu, egia esan gora bera handiak izan dituzte, joan den urtean ere antzeko goraberak eduki zituzten, azken finean Salaberria ere errekuperatu berri, lauterdiko txapelketa ez zuen bat ere ona egin, Goizuetako aurrelariak ez zen fin ibili, eta kostatzaitzaion txapelketan sartzea, Gasku ere ez genuen sendotasun handiarekin ikusi hasiera horretan behintzat, baina gero goraka egin duten enean Gaskuek askotan atzean agindu egin du bere kolpe fresko horrekin eta hankaioko bikain horrekin, Salaberria ere konfiantza hartzen joan da, eta horrek puntuak biltzera eraman du bikotea, eta hainbat garaipen erreskan lortzea,
eta azkenerako 3. postuan geratu dira, playoffetarako gainera 2 aukera izango dituzte, beraz txapelketa nola hasi zen ikusi da bintzat, eta naiz eta egungo txapeldunak izan, helburua lortuta dutela esan daiteke Salaberriak eta Gaskuek. 4. 7 punturekin Peña eta Salaberri geratu dira, guk lehen postuan ikusten genituen, logikoa zen azken finean Jon Ander Peña goi mailan urte askotan aritutako pilotaria da, maila honetan teorian behintzat desberdintasuna markatu beharko zituzkeen aurreko kuadro horietan batez ere, baina egia da eta egiari zor ez dutela bikotea oro arrosatu. Batetik, zenbait partidetan ez edo Peña edo Salaberri edo biak zenbaitetan ere baja izan direlako, eta edo bestela Ruben Salaberrik ere hor garai oso txar bat izan zuelako, ez? Batez ere txapelketa hasieran etzen ongi sartu Ruben, pilota asko galtzen zituen, txapa gora, bera, eta bai, etzebilen eroso ezin zuen agindu, ezin zuen aurrelariari pilota kendu erraztasun handiak ematen zituen, baina gero pare bat partidetan geldi egon zen eta gero beste freskotasun batekin itzuli zen, naiz eta oraindik ere ez dugun bere mailarik onenean ikusi. Eta Peñak berriz oro har txapelketa ona egin du, 2. mailan nortasuna erakutsi du, baina zenbaitetan ere lehen mailako ordezko gisa jarri behar izan dute eta ondorioz ez du jokatzerik izan. Nik uste lehen mailan jokatze horrek mesede egingo diola, orain playoffak eta datorren honi aurre egiteko, eta egoera interesgarrian daude esan Peña eta Salaberri, izan ere txapelketa ez zuten ongi hasi, presio hori ere izango zuten noski, bai edo bai sailkatu beharrekoa, behintzat playoffetarako sailkatu dira eta hortxe daude. 5. Amiano eta Eskiroz geratu dira, guk ere 5. ikusten genituen. Egia esan oso txapelketa gora beratsua izan dute, zenbait partidetan bikain ibili dira, baina beste zenbait partidetan erabat aurkarien mende, eta horrekin esan daiteke txapelketa irregularra izan dutela hasieratik amaierara arte eta azkenera arte, sufritu behar izan dute lehen 6 horietan sartu eta playoffeak jokatu ahal izateko. Atzean Josu Eskiroz zenbait partidetan finaritu da, baina beste batzuetan ez hain ongi, eta aurrean Amianok ere zenbaitetan bizitasun ikeragarriarekin mugitu du pilota, baina defentsan aritu behar izan duenean ere kamuts ikusi dugu. Hori normala da, profesionaletara iritsi berri da, nahiz eta jada final bat jokatua duen, hori ikeragarria da, bere lehen txapelketan finala jokatu zuen Unai Amianok, Rekalderi finalerdietan irabazi, eta gero finala galdu egin zuen Beñat Senarren aurka dauterdian, baina hala ere txapelketa bikaina egin da, eta bikote ona osatu dute askotan, eta nik uste horrekin geratu behar direla. Amiano oso ezker biziko pilotaria da, Eskiroz ere oso pilotaria, oro arrongi hartu dute elkar, eta azkenerako 7 punturekin behintzat playoffetara sailkatzeko beta izan dute. Senar eta Ugartemendia 6. geratu dira, eta guk ere 6. ikusten genituen, egia esan oso bikote irregularra osatu dute, hauek ere Ugartemendiak partida batzuk oso onak, erabat agintzen, horrek Senarria baguneak eman dizkio aurrean, baina beste zenbaitetan erraztasun gehiegi eman ditu Ugartemendiak. Senarrek oro har txapelketa ona egin du, eskuin horrek funtzionatu dio, bizi aritu da, naiz eta partida batzuetan txispa apur bate falta izan zaion, hala ere oso ongi eta fin aritu da Senar, eta Ugartemendiak ikusiko dugu playoff hauetan zenbait partidetako bersio hori hobetu beharko du, baina hortxe dagoen bikotea da, asko jokatu dute zenbait partidetan, eta horregatik 6 punturekin 6. postu horretan geratu dira. 5ekin 7. eta beraz txapelketatik kanpo Zubizarreta eta Aranguren guk 2. ikusten genituen. Egia esan ikeragarria da Zubizarreta eta Arangureni gertatu zaiena. Aitor Aranguren orain arte, joan den urtera arte 3-4 ediziotan sartu zuten binakako txapelketan, baina jada aurtengo txapelketak ez du ongi harrapatu,
zenbaitetan partidek erraz ies egin diete, erraztasun handiak eman dituzte, handiegiak esango nuke, galdu izan dutenetan, iraitz ere ez da inspiratua ibili, ez da fin ibili, ez du jokoa nahasteko beta izan, eta oroar bikote moduan ez dute funtzionatu, eta nik uste merezimendu osoz geratu direla kalean, ez da ez Ubizarretak eta ez Arangurenek ez dutelako euren maila inondik inora eman txapelketa osoan zehar, eta horregatik garaiz espero baino goizago esan diote agur txapelketari. Eta 8. postuan Rekalde eta Bikuña geratu dira 2 punturekin, guk 4. ikusten genituen, egia esan Inigo Bikuñak esango nuke oro har txapelketa ona jokatu duela, baina Xabi Rekalde ikusi dugu apur bat prezipitatuta, lauterdiko txapelketa oso ona egin zuen, finalerdietan behar bada kolpea jasoko zuen noski, bere egoera berdinean, ez debutatu berri iritsi zen beste baten aurka galdu zuelako, eta kontuan izan da gainera lehen fasean, lehen postuan geratu zela, hori ere aipagarria da, baina pilota horrela da, badakigu, eta azkenerako Rekalde eta Bikuña 8. Ez dute apenas 22 iristerik izan 2 aldiz soilik, eta gainontzekoetan ere hurbil batzuetan ere ez dira geratu. Inigo, pilotaka da on batzuk jo ditu, bizi da, baina Xabi Rekaldek naiz eta tanto ikusgarri batzuk egin dituen oroar zenbait erabakitan erratu eginda, eta ondorioz 8. postuan geratu dira. Hauxe beraz, lehen fase honek eman duena, bihar izango dira playoffak, asteartitarekin batera Tolosako Beotibar pilotalekuan, inauteri asteartez, eta analisiak ez, baina atarikoa eta uste duguna behintzat egingo ditugu.